Energiaren kontsumoan aldaketak egin behar ditugu. Eta horretarako ezinbestekoa da norberaren aukerak ezagutzea. Behar dugun energia bakarrik kontsumitzen aldugu? Dirdir naiz eta Urola Garaian egin diren sentsibilizazio kanpaina desberdinak azalduko dizkizut. Begira, ikus-entzunezko desberdinak sortu ditugu. Esaterako, Urola Garaian argi dugu lelopean osatu genituenak. Eskualdean energia efizientziara begira landutako arlo desberdinak azaltzen ditu. Beste honek, etxean kontsumitzen den energia kopurua murrizteko egin ditzakegun ekintza desberdinak azaltzen ditu. Eskualdeko ikastetxeek eta udalek ere, Euronet 50-50 proiektuaren metodologia erabiltzen ikasi dute. Eta horren bidez, ikasleek ohitura batzuk aldatuta energia aurrezten badakite. Gainera, kulturetxean, kiroldegian, eskoletan, energia aurrezteko praktika onak azaltzen dituzten infografiak eta pegatinak jarri ditugu. Adi egon, sentsibilizazio kanpaina gehiago etorriko baitira. Zuk ere energiaren alorrean formakuntza jaso nahiko zenukela? Bada, orduan ikusi bideo hau.